Kaixo, hementxe gaude Granadako Los Carmenes futbol zelaian eta gaur hementxe 8:30etan Realak Espainiako Kopako finala jokatuko du Atletico Madriden aurka. Realaren emakumezkoen taldearen lehen finala da gaurkoa eta irabaziko balu hortaz bere lehen titulua altxatzeko aukera izango du. Baina erronka ez da bat ere erreza, izan ere Atletico Madrid ligako txapeldun izan da azken hiru sasoietan eta baita ere Espainiako Kopako txapeldun orde azken bi aldietan. Dena den, Realak final bat izan da eta partido batera bere aukerak izan ditzake. Eta horretarako, hiru arlotan ondo ibili beharko du. Batetik, Atletico Madriden atzealdea ondo zaindu beharko du, izan ere denboraldi honetan 104 gol sartu ditu Espainiako taldeak, eta aurrealdean jokalari erabakigarriak ditu. Ludmila da Silva, Jennifer Hermoso, Olga, Esther, aurrealdean indarra handia duen taldea da. Beraz, Realak atzean eraginkor eta sendo aritu beharko du. Bestalde, finalek eragiten duten zirrara eta urduritasun puntu hori ere zaindu beharko du Gonzalo Arkonadaren taldeak. Talde gaztea da, ligako gaztena izan da, abiatu zuen sasoia. Jokalariak ez daude horren ohituta alako partidak jokatzera, Atletico Madridekoak bai, eskarmentu handiagoa dute horretan. Beraz, Realak denboraldi honetan erakutsi duen joko bizia, lehiakorra eta ausarta erakusten alegindu beharko da. Urduritasunak alde batera utzi eta lotuta ez jokatzeko. Eta azkenik erabakigarria izango da ere Reala aurrealdean dituen bere aukerak ondo baliatzea. Atletico Madridek oso aukera gutxi uzten dizkie aurkariei eta beraz ezinbestean Realak dituen aukera apur horiek baina Ikarik, Kianak, Marta Cardonak eta Enpara hauek ondo zaindu beharko dute arlo hori aurrean eraginkor izan eta bere aukerak baliatu.